Kaixo, Inize! Txamoduz! Ondo. Prest, elkarrizketarako? Bai. Aurrera, hor da. Lehenik eta behin, nor da Inize Gaztaka eta zergatik aukeratu du Tokio? Beitu, nor naizen? Herri honekiko atxikimendu handia duen pertsona bat. Nik hemen dut familia, lana, lagunak, hemen dut dena, orderaz Laudio da nire etxea. Eta bestetik, herrigintzan sinesten dudan eta auzolanean sinesten dudan pertsona bat naiz. Beraz, aukera bat bezala sentitzen dut eta komunitateari nire aldea eskaini ahal izateko modu bat bezala ari naiz bizitzen. Beraz, ilusioz eta gogoz eta oso indartzu sentitzen naiz. Eta zergatik leku hau, beitu. Alberto Azero plazan gaude, hemen arratzaldeetan etortzen dira nire semeak jolastera. Eta seguruena gure irudimenean sinesten dugu edo imaginatzen dugu herri bizi batetan umez betetako plaza batetan, ez? Orduan, hori bilatzen etorri gara ona. Laudioko EH Bilduren programaren barruan, zeintzuk dira lan ildo nagusiak? Beitu, EH Bilduren programa aldaketa da. Herritarrak edo herritarrok ahaldundu behar gara eta benetan gure erabakitzeko ahalmena erabili. Horretarako parte hartzean oinarrituko dugu gure jarduera guztia. Nola? Parte hartze sistema indartuz eta foro horietan hartzen diren erabakiak beteko ditugunaren konpromesua hartuz. Zergatik? Horrela, herritarrak interesa izango du erabakitzen den horretan, herriak berea egingo du, berazia ez da alderdi batena izango. Horrela, denboran luzatu daitekeen proiektu bat izan daiteke, eta benetan eraginkorragoa izango da. Behar dugunaren sinesmena dugulako. Beraz, gure programa proposamen bat da. Proposamen bat jartzen duguna mahai gainean. Nola ikusten dugun Laudio eta zer Laudio nahi dugun proposatzen dugu. Proposamen hau ere egia da, apur bat ezberdina dela, 4 urtetik haratago doa, proiekzio handia du, integrala eta epe luzerako proiekzio bat duena, eta guztiz ambiziosoa da. Zergatik, nahi dugulako Laudio hobetze bidera pasa, nahi dugu berpiztu. Hurrengo egunetan, maiatzan zehar, egunkaritxo bat jasoko dugu etxeetan, eta bertan gure programa guztia azalduta etorriko da, eta espero dut denok irakurtzea eta gero foroetan eztabaidatu ahal izatea horren inguruan. Euskarari dagokionez, zein konpromiso edo zein politikak proposatuko ditu EH Bilduk Laudio? Beitu, euskara eta euskal kultura gure ardatzetariko bat izango da, gure erronketak zehaztuta daukagu. Horretarako, argi dugu euskaltzale diren elkarteekin edo eragileekin batera lan egin behar duela udalak. Zertarako, euskararen sentsibilizazioaren alde eta baita diren esparru guztietan euskararen presentzia bermatzeko eta handitzeko. Gainera nahi dugu aktiboan dauden euskaltzaleak mantendu, zaindu. Eta helduen euskaldunizazio prozesuan lagundu. Horretarako EH Bilduk beka sistema berria diseinatuko du. Alde batetik doakotasunerako bidean eta bestetik oztopo ekonomikoak gainditu ahal izateko. Eta bestetik kontziliazio oztopoak gainditu ahal izateko ikaskuntza presentzialaz gain, online bidezko ikaskuntza prozesua ere barneratuz beka sistema honetan. Eta azkenik, zergatik eman behar dio konfiantza Laudioko herriak Inize Gaztakari edo EH Bilduko zen? Egia da, igual udal hauteskundeetan pertsona bozkatzen dela gehiago, askotan behintzat. Baina hau talde bat da, ekipo bat da. Eta nik ekipo bat ordezkatzen dut, eta sigla batzuk ere ordezkatzen ditut. Eta taldean beti indartsuagoak gara, beti aberatsagoak gara, eraginkorragoak, eta benetan auzolana eta herrigintza egiteko modurik egokiena guztion artean egitea da. Eta zergatik konfidantza? Beitu, gu ez gara politikari profesionalak, gu militanteak gara.
egiten dugu benetan sinesten dugulako. Feminismoan sinesten dugulako, trantsizio ekologikoa egin behar denaren benetan sentimendu hori daukagulako, egiten dugun hori benetan horretan sinesten dugulako egiten dugu. Maite duzun herri hori nahi dugulako. Beraz, zintzotasunean oinarritzen den praktika bat hau.